Irakaslea hasi zinen, irakasle izan zitugun Lezoko ikastolan, 76. urtean hasi zinen. Zer guzu, konta iguzu pixkat, nolako garaia ziren haiek Lezoko ikastolan, nolako hasierak izan ziren zuretzat, zer hitzapen datozkizun burura? Bueno, lehenik eta beri behar bada oso gazten nintzela. 22 urtekin hasi nintzen, Markesanean, Lezoko ikastolan. Magisteritza bukatu berria, taka, Lezora. Han 3 urte edo egin nituen, eta gero ja denak moitu ginen lizeora, denak asko moitu ginen lizeora. Hor 6-8 urte bitarteko gunekin nahitu nintzen, eta horrein mena da oso politia, ikastola txikia zela, txikia 3 gela zitulako, baina era berean oso ikastola handia, zabala, atea zabale zituen, genuen bertan Markesaneko zelaiak eta zuaitzak, eta askotan gaien arabera batzutan gela barruan egiten genuen, eta bestetan zelaira ateratzen ginen. Beste, ez dakit, horrein mena ere, esan nuke, gelan ere, kanpoko mundua gelan zegoela. Bazen aukera, beti animaliren bat genuen, xapaburuak edo eta tritoiak edo eta behin oso gertakizun polita, gure zinez, ikasle batek topatzuzun txoritxo bat, ez dakit karnaba zen edo zetxori zen, eta zauriturik. Orduan gelan euki genuen, kaiolan, algenun egiten genuen, jaten ematen genion, baina ez genuen suerterik zen, eta zendu zen. Egintalako lat ematzun, lurra eman bartziola, eta behin genuen, zela iratera, lurra eman, eta inkluso meza egin zuen, eta oso horrein bitxiak. Nik uste beraiek ere, orain dudan harremana beraiekin ere hori goraitzen dutena. Ikastola, bizia, zelaia, kanpoa, eta izan deta ondila eta zabaldute ze gehiago, ze garai haietan ere, asteburutan, nire bikoteak eta biak, gotzonda biak, askotan mendira bat ginen ikaslekin, larun bat goizean planek eta joan iten ginen. Eta gero horretzen dut ere familiak eta oso gertu, herrian egoteak indalako aukera ematen zegoen, familiak hurbil gertu, zer nahitarako, gelan zenbaitetan hainbadaetarako laguntzea etortzen ziren, behar da amak bereziki, baina aitak ere etortzen ziren, eta gero nik uste lanak, orain bezala ere, baina elkarlana izugarria zela. Baian gurasok zeramaten protagonismo eta kudeak eta ikastolan, eta lagunzetarako. Garbitzu ere, garaiotan nintzen garbitzailerik. Garbitzaileak, gurasoak, irakasleak, eta den artean orduan urrutiko oroimenak dira, aspaldikoak, baina, bihotz-bihotzen beti txokotxo bat izan dute, eta ziren oso urte oso goite. Aipatu ezu ikastola bizia zala ura, Markesaneko ura, iruditzen zaigu ikastola bizia izatea gain, ikastola bizi zenutela, barrutik, eta gaur egun, dagoeneko 50 urte pasa diren honetan, eta ikastola berriro ere Lezon fisikoki ikastola berria edo ikastola dugun honetan, pixka bat lelo bezala bizitzeko irrika aipatu da. Hau da zaude lelorrekin, iruditzen zaizu lotura estua edo nolabait ere bilakaren isla dena? Bai, noski, izugarri izatzait, eta bai garaiaitako eta etorkizunerako. Nik uste ikastola bizi dugunok, edo bintzat proiektu horretan sinisten dugunok, ez da Lezoko hau bakarrik, baizik eta bizi euskera, bizi elkarlanean, bizi elkarrekin. Orduan bai, nik uste garrantzia handia hartuko dula, eta leloa peto-peto nasbatu dugula, eta etekin handia.